Alkate. Mika. Alkate berria. Eskerrak bakarrik, zerbait gehiago igual, ez? Bai. Erronka botako digu. Eskerrak eman daizkigu, noski alkate berriari, Eusko Jaurlaritzari, eta bide batez erronkatxo bat ere bota nahi dugu. Badakigu hainbat eta hainbat kanpaina egiten direla, dendari txikien aldeko kanpainak, diru desente ere gastatzen dela. Baina baita ere badakigu 55 urteo badia, azalera handiko saltokien lizentziak eman eta eman ari garela. Eta beti pentsatu dugu, kanpaina oso ondo daudela, baina azalera handiko saltoki bat irekitzeko baimena ematen den, lizentzia ematen den orduko, beti iruditu zait, kanpaina hauen eraginkortasuna erabat galtzen dela. Beraz, gure erronka Eusko Jaurlaritzari, alkate berriari, lege aldatu behar bada aldatu, baina saltoki handi gehiago, kitxoleku guztet, nahikoa dela ja.